La posibilidad de poder entrar a partir de las 8:30 de la tarde los vecinos de Cascabejo a sus casas con el vehículo para cazar cargas, descargas. Entiendo que no aparcar. Aparcar siempre lo que yo conozco, ¿no? Hacer cargas, descargas o otra cosa por decirles. Egia esan, eta zintzoa izateko, orain arte ez da planteatu garen gauza bat, baina puntu ona uste dut jarri duzula mahai gainean eta arrazoia daukazula, ez bakarrik auzokideentzat eta hemen bizi direnentzat eta baita mobilitate arazoak izan ditzaken pertsonentzat, nagusientzat, baizik eta komertzio eta merkatari txikientzat, ezin duzuna karga eta deskarga hori zabaltzea proposamen interesgarria izango litzateke. Eta uste dut buelta bat eman behar zaiola, ezin dizut orain erantzun egunetik egun seguru, baina izango dizuna da buelta bat eman zaila eta uste dut zabaldu bai egin behar dela eta albada ordu tarte handi batean komertzio txikientzako, hemen bizi den auzokideentzako eta pertsona nagusientzako.